Ea, posible da ni kafesneago saldu dut? Ez. Ni kafesneago saldu dut. Gogoratu, ez da posible ni zu bera gozaldu da. Nik, zuk, berak, guk, gozaldu dut. Nik gozaldu dut, bai? Bai. Bueno, atxedena, ale. Vamos a ver, el verbo ser, yo soy, tú eres, eres, nosotros somos, yo soy, desayunado, café con leche. Hoy yo he comido macarrones, yo hoy desayunatzen, café con leche. Zure gailunboak garbitu ditut. Ohe gainean dauzkazu. Gaur manifestazio bat egon da San Milan de la Cogoian. Leloa hau izan da. Euskal Herrian, beti euskaraz. Gure imperioko hitzkuntza da. Hauek txerri batzuk dira. Ole zu, ole zu. Irratia, goizeko 9ak dira. Gaur, defizit fiskalari buruz hitz egingo dugu Andoni Duran eta Lleidarekin. No sé qué pasa, que desde ahí tothom parla basc. I a més m'ha despertat en unes samarretes d'Euskal Herria. La sai, Gorka Maitea, zer pasatzen da? Nire iritziz nekatuta zaude. Què? Itxoin, zure txera joango naiz. Jesús! Egunon. Egunon. Zer daipazo? Egunon. Zer zuen unkaria idu.
Txedakaria. Arrazoia, mundua. Arrazoia. Arrazoia. Venga. Hemen, bintako hogeita bar. Independentzia lortuko. Ez da independiente izango. Ez da posible. Wow!